Gaur egun ez dakit nola sailkatzen diren pekatuak. Badakit lehen bi pekatu mota zeudela, batzuk arinak eta besteak larriak. Larrien artean badakit lehen bi pekatu gutxienez bazeudela, bat gula eta bestia haragizko pekatua. Gaur bi pekatuetan eroriko gara, bai, jangoikoak gorde gaitzala. Jaun Andreok, gurekin estar bat. Ongi etorri, zer modu? Kaixo, dena ongi. Ondo. Irrikitan, zurekin hemen saio behar batiteko. Bueno, Zikuñaga auzoko estar bat zinan, gaur egun ja Euskal Herrikoa eta gehiago, ez da? Hombre, periferiatik mundua. Zuk Eusko Printzesen izenian aritzen zea, baina pentsatzen dut zure izena benetako ez dela hoize, ez da? Ez, hombre, hoi bakarrik estenatokin. Vale, hori da izen artistikoa, ez da? Nola da kasu izena? Egunian Minet. Minet, zera, egunikotasunean. Dos. Bueno, Minet, eta diska berri bat, atea zu guantxe, ez da? Bueno, ateatzeko tan nago haindik, Vale, baina, bai, totosaki deitzea, dala... osakidetzako alua. Vale. Ta hortxe igea, alanian, gauzuk aldatzen, bihar totosakin, hola xegea. Ondo. Ta printzes izan da, zu godola urdina aldakazu prinzipiak eta bezala. Hombre, karo. Bai, Baina naiz monarkika, Vale. Bueno, ta zukalden zemuz moldatzea. Askazala horiekin alda zukaldian ibilioz, Ondo, labanik gabe. Labanik gabe, teka nagola moztezu. Karo, pintxe perfektua naiz. Pintxe perfektua. Bueno, elkarrekin ingo deuna da, brokolila, tempuran, barazki saltxaar bat, eta gero patata berezi batzuk lagungarri bezala. Taldi berian, zure musika, estilua eta danez. Ondo, goxua, pinta ona. Adi lagunak, saio, pare gabi datorreta. Bueno, lagunak, eta Eusko Printzes edo Minet nola dezu deitzia? Hombre, Minet, gertuago. Vale, oso ondo. Minet eta lagunak, elkarrekin gaur ingo deuna, esan duen bezala brokolilak tempuran pasata, ingoituguna da bertatikan zuaiskak atea, zuaiska horiei egozi txiki bat eman, eta behin egozita odenian, iragatzi, ondo zukatu, eta hemen ingo deuna da tempura bat, urotzakin, tempura prestatu, bertati pasa, frigitu, eta gero piperrautza eta gatza pixa gotako jo gainetik. Vale. Hemen ingo dugu saltxa bat barazkina. Alberdinia, piperberdia, pipergorria, tipulina, baratzuria eta tomatiak. Dena, puisketetan ingo dugu, ontzi baten labian sartuko dugu, eta behin erreta daudenian ingo duguna da birrindu, iragatzi, azken ingo ikutua eman sartainan, eta saltxa, listo. Eta gero hemen ingo duguna da patata beresi bat, esan dugun bezala, ingo duguna da patatak zuritu, egozi laukitan, gero bertatik atea zukatu, irugilarra sigortu, txikitutare bai, bertan sartu, irin pixka sartu, eta gero bolatxokin goitugu, prejitu eta lagungarri jarri. Ados? Ondo. Bueno, eta hau esan da lanian jarri bihar gea. Beitu, patata horiek egozten jarri ditugu. Orduan, zuri gailo ematizut, zuri dituzu, eta lauki handita, oza, bakoitza 6 pusketetan inda egozten jarriko ditugu, bale? Perfecto. Venga, hoi zure kontu, eta esan dugu zen, ni barazki guzti hauek jarri behar ditut, ja, labian, erretzen, txukun gelditzeko, gero birrindu eta iragazteko. Venga, eta hau esan da, mingaina ematen jarraitu behar dugu, bai, Gustatzen zaigu, bai. Gustatzen zaigu, ez da? Hoi errexite dugu, Hombre. Ondo. Bueno, kontatu, hasi baino lehen nu hemen, lanien hasi gea, baina lehen da bizi, hobeto ezagutzeko, Minet, jungo gea, bere bideoklip txo bat ikustea. Ados? Ondo, aber gustatzen zaizun. Seguro baietz, guazen bertara, gontxe gabe bueltan. Ai, ama, Minet, zuri showa eta eskandalua eta asko gustatzen zaizu, Hombre, eta jendia ibaita, eta jendia ere. eta gehiago, Hombre. Ai, ama, baina, bueno,
Beroa sartua, oain sukaldean, Bai, Bideoklip bat ageu. Bai, gorri puntxu bateatia zaita, ma. Bueno, eta, nolatan hasi zina nolako ikutua ematen zure abestiki? Bida, pixkat txiripaz izan zan, hasi Bai? nintzen, bai. Ze pandemia eta gero justo jo nintzen Barcelona, Bai? eta bertan zeon artista bat, Arka deitzeana. Arka? Bai. Vale. Pues dala baita produktorea, pues, Rihanna, Beyoncéna, eta hola. Vale. Eta behar zitun neskak bideoklip bat entzako, eta bertan ezagutu nun lehenengo produktorea, eta hola nintzen, beak inzian grina bateatzeko, eta hola nintzen, eta arrakasta eukizun, eta esan nun, pues asegi. Osa, zuetzinan jun ideiakin ateratzeko, baizik eta... Ez. Behantzako lanian hasi zinean, eta... Hoi da. Eta behak bultza zizun, ozene lagundu zizun hau danei... Bai, osa, nik nezkan demok eta sortuak, ordu nik erakutsi nizkion, eta beak eukizun como insistentzia asko ateatzeko, kaleratzeko. Eta Madrida etorri izan, bertan bizi nintzalako momentu hortan, eta hola ingenun, hola eta genun. Arrakasta eukizun, eta ja kanta bakarrakin, hasi nintzen kontzertu kiten, Madriden, eta karo, jendiak gehiago eskatzezun, kanta bakarrakin. Eta kontzertu bat nola ematea kanta bat akarrakin? Ba, Bata bestean atzetikan berdina, o jarri behar Niatean nintzen, showa Bertsio eman batzuk nun, bai. 15 minutuko show bat kanta bakarrakin, eta jendia gero esatzutun, pues, beste bat, eta karo, nik enekan beste bat. Eta hola zin nintzen. Eta gaina, lehendakari jau zeintzan kanta hori, o... Bai, lehendakari izan, justo. Bai, ama. Ona. Bueno, eta guain, kanta gehiago ate dituzu, zenbat kanta atera dituzu ja, o nola dijoa? Esan dezun diska hori ateratzeko da hola, zenbat kantukin aterako da? Ba, ez da guztiz itxita, baino 10 kanta laukiko ditu, 10 kanta laukiko diska berria, bai. Danak antzeko tasun asko ukiko due, edo... Bai, danak dia Eusko Princes, egia esan. Bai. Dana hola abesti urbanuak eta hola izango dira, edo? Vale. Eta Leicester single berriare bai kaleratuko zu, ezta? Orduan... Bai, gainea da, ni oain arte ez detin euskerazko kantaik. Vale. Eta justo eta berdetena euskeraz da, euskerazko debuta. Ona. Eta ber. Piskat, Euskadiko txonismoa representatzen. Ondo, ba. Pentsatzen dute egundoko arrakasta deukiko zula hortan, zatik. Hortan ia esan gara aintzindaria zehala hemen Euskal Herrian, ezta? Bueno, ez da gaizki ematen. Porque azkenian osan ere pertsona hola da. Txonismoakin ez ditu nahi, bertan nahi dituzu patata? Bai, patata bertan bota, martxa emango dio, eta hoi egosita honia, jungo gea bestiakin naztutzen. Vale. Eta hoxe, azkenian naturaltasunakin nahi naiz, ez da pertsonaia, bada pertsonaia, baino ez da guztiz gezurretakoa. Claro, zure nortasun ateatzen eta goxatzen aldi berian, ez da? Claro. Una. Bueno, Minet, inbiar diazuna da, ikusten dut, zukalden da ondo biltzatzen, Madrien bizizia, ze bakarrikan tokatzen zaizu goxinan asko biltzia, ose? Oain erranin bizi naiz, errani erran naizelako. Vale, voltatu zea bertara. Baino nere gurasoak sukaldariak dira, sukaldarionak dira, fanak dira gaina, Bai. Arginan tarren fanak aldia, vale. Bai, aitata zuria badia, bai. Vale, ondo. Bueno, ingo zuna da, patata gazkarrin dituzu, irugila rauei, Engaiosuna bakizu hemen eukitzen duela pixka eta hola azalago gorra, hoi labanakin pixka kendu, tiratxoakin eta laukitxotan, bale? Gero salteatzeko. Perfecto. Venga, zure kontu. Artista basea bihatzo jekin nola ibiltzeko, Mekatxiz la maniko llega, azkazalo jekin ez egizein nuke. Ai, ama. Bueno, eta, esan desuna, txornismo, hemen Euskal Herriko txornismo hori aldarrikatzeko edo aurre arteatzeko edo zein da zure helburua euskerazko kantu honekin? Beste representazio bat da azkenian, ez? Egia da euskal musika o euskal panorama betidanik izan dela jurrukin eta eukidu lotura, ez? Jurrukin, zer nahi duzan hori? Herriko tabernekoak, vale. Badia, ez? Punki gehiago, rock gehiago bezala, ez? Eta egia da baita Euskal Herrin, txonik badirela baita. Diskotekak asko ondia oso txoniak, txitxarro, eta olakoak, ez? Decibelia, New Was... Orduan hoi baita representatiboa da, eta nire kantakin hoi erakutsi nahi nun baita. Zuzen bat urte dazkazu, horiek... 26. 26, zuk hori orduan txitxarro eta... Txitxarro ez ezagutu, azkena eta guaz eta horiek ezagutu dituzu? Horiek bai, New Was bai, Decibelia baita. Egila esan bai, sasoi horretan pixkator, ez dakit, musika elektronikoak bai roka eta horita zapalduzun, baina guain aldatzen dijoa, ez da? Azkenian, hau une oro dijoa aldatzen, ez da? Bai, elektronika asko berria badago baita Euskal Panoraman, eta urbano asko baita badago,
Osake, nik uste moldatuko naizela ondo egia esan. Seguru baietz, seguru baietz. Baina atzea pausuk zuk ez dezuiten, ez da danakin aurrea, ez da? Claro, ja behin inda aurrea. Bueno, eta urbanua, zeatik, gu esan dugu musika urbanu egiten dezula, baina musika urbanu barruan estilo asko daude, ez da? Bai, egia da nik ikutu ditu dela, pues, reggaetoia ez, dela basikoena. Bai. O denboua, o olakoak ez. Zer da denboua hori adibidez? Denboua da musika bat etortzeala Republika Dominikanatik. Bai. Eta da oso txonia da egia esan, baino ez izateagatik baizik eta adibidez, esan dezun bezala niz Ikuñagakoa naiz, ez? Bai. Ba, orduan ulertzeta adibidez, ba, zu zentrokoa baldin baztea, ez? Hernaniko zentrokoa, pues, igual gustatzen zaizu punka, o igual zure realitatea da. Baina ni ez zitu naizen auzoan, bai. da Ikuñaga, ba, migrante asko zeuden, ez? Osa, periferia da, fabrikak, eta bertan osan ere realitatea zen, pues, behaien kanta, ez? Osa, adibidez, pues, jute zehala, parranda txonismoi, esan deten bezala, o zure lagunekin parkea, o banku batea, osa, ezan hain popstar, o mainstreama, o, ba, zeuden, pues, jendia ite zitun, grafitiak, urbanon zeon baita, orduan nere realitate izan da baita. Ja. Da, hoi baita Euskal Herri da, porque Zikuñaga da. Dudi gabe, eta ez horren duen bezala, eta Hernani, horretikan, o kanpora, o periferia, oia basarretako temazea, ba aldatutea historia, ez da? Hoixe baira. Ba, igual herrian punka, gero periferian hori, eta basarretan batrekite isa. Hoixe. O, bueno, egia da egon zala Euskadin baita adibidez hemendikat, Bai? ezan oso, bastante txonia zan, esateko, egia esan. Baina, bueno, azkenian panorama hau asko aldatu da, eta gaina gaztetxoen artean, eta azkenian musika hau gain asko entzuten da, ez da? Bai. Nik uste askoz ohikoagoa dala, uste deuna baino. Osa, egia da euskal musika tradizionala ba oso ondo daola baita, ez? Eta entzun behar da baita. Eta sustatu behar da. Baino egia da beste realitate batzuk daudela Euskal Herrin, eta baita sustatu behar dia, ez? Porque realitateak dira, gazteon realitateak. Dudi gabe. Eta gila esan, ni gaztean itzanean ere guk jarkorra, punka, surfakin da, gure aitak, ez da entzuten zezaten, eta guain, horrek bueltat eman du, guain kaleko musika hau entzutea, eta guk esaten dugu gaztetxuk, ze izaten zuten, baina azkenian evoluzio bat dago, eta azkenian gauza berrik etortzen dira, eta... Adibidez nera itak entzutezun, oza, beti da nik nire etxen entzun dut, pues, ACDC eta ez entzutezun. Vale. Eta behantzako nire musika, oza, ez da txarra baino, karo, ez du lertzen, ez du kontzeptua lertzen. Orduan nik esplikatzet beti berdinakin, ez? Oza, azkenian, zuk rock and rolla entzutezen unian, pues nera monantzako gitarra elektriko bat zan autotunea bezala. Bai, soinu burrunda bat, ez musika burrunda zan behagentzako. Hoixe bera, orduan, pues aktualizatu behar da. Dudi gabe, ondo. Bueno, launak, hemen txaigea gure aurreatu deu, barazkik laben dazkau, patata, askarri biltzezea labanakin, ni usten dut zukaldatzen zula de xente. Eta ingo deuna da, jungo gea ikastea, baskulinari zentrerrea, eta bertan ingo igo errezda ehar bat, eta guantxe gaude bueltan. Kaixo, nik Katxelindo Xagaran naz, gaur Donostian aurkitzen geha, zehatzen baskulinari zenterren, eta gaur niretzako bereziaren plater bat prestatuko dizuet. Bueno, ni hasi nintzen hemen ikasten 2021 urtean, 4 urteko gradu batean, dela gastronomia eta sukaldaritza arteak. Eta hemen txela urtean gauza asko bizitu izan ditugu, jende berria ezagutu, arlo ezberdinak landu, sala, sukaldaritza, fisika eta kimika, denetik ematen dugu. Hemen ikaste aukeratu nuen, oain dela 5 bat urte, gaixotasun bat aurketu zeaten, dela histaminari inguruko intolerantzia bat, orduan elikagai asko dira altuak entzima hortan, eta orduan horren inguruan pixka gehiago investigatu alizateko, hemen saltu nintzen. Kulturaniztasuna da honez, nik adiaz lehenengo kurtsoan ere taldean dekan, Uruguaiko neska bat, koreano bat, herriko ikastetxean ikusita beti herrikoak bakarrikan honea etorri eta hainbeste kultura ikustek txoke handia izan zen, oso bolita, eta nik adiaz dakat oso laguna den mutila, dela Matias, beha da mexikarra, eta niretzako da anai bat bezala bihurtu dena 4 urte hauetan, eta nik bere herria ezagututan Mexikon, beak nire herria ezagututan hemen Oiartzun, bazkenin horrek denak asko erakusten zaio. Bueno, ja ezagutu nazute pixka bat, hor noain sukaldea pasako geha.
gaur prestatuko dugu azalore herria romesku saltxarekin. Lehenengo pausa izango litzateke azaloria hartu eta 2 zentimetroko xafletan moztuko dugu. Olio pixkat bota eta labian sartuko dugu 15 minutu. Bueno, errezetago aukeratu dut, adiez nera monak inta hitzeiten, azaloria erabiltzeko dela neguko baraziat zein gozen eta beti etxen iten da egosia binagretakin. Eta zaten, zerbait desberdina ingo dugu, eta lagunekin eta hitzeiten hemen unibertsitatean kultura ezberdineko jendea gaudela, zaten, nire etxen iten da romesku saltxakin. Orduan hartu non, azalore herria, romesku saltxa, eta binagreta bat etxe guztien erabiltzen dela. Orduan, kultura ezberdineko plater bat iteko. Oain azaloria labian dakagula, guazen romesku saltxaitea. Romesku saltxaiteko ingo dugu piper gorriak pikiak erabili, limo izuku pixka bat, almendrak eta tomate puria. Turmixa edo batidora batekin txikitu eta romesku saltxaina aukiko genuke. Aniztasun asko dago modu askotan, bai adina, bai lana, eta baita ere, hemen ez dugula sukaldaritza garrik ikusten. Baita ere, laborategia, legiak ikastetxugu, historia, sala, sumilleria, gauza asko ikutzetxugu, orduan horrek asko ikera kostetzatxu. Nei txikitatik gustatu zait sukaldaritza etxean, bai nire aitak eta bai nire amak betian ekit sukaldatu dute, nire amona gare bai asko hiltzen zen sukaldan, nik 18 urte hilin ditunean nire amonak nire amari pasazidion bere errezeta liburuan nire iritsi zian, orduan horrek ilusio asko egintzian. Eta bai, txikitatik gustatu zian sukaldaritzak, bino beti mundu guztien zen oso mundu sakrifikatua, bino, batek gustatzen zaionean aurre jarraitu behar da, eta ona iritxikea, eta betekan gora. 4 urte hauetan, gaiek gustu zaiten nahi igual izango zen, oain espezializazio garaian, 4. mailan dazkagu, 4-5 hilabete espezializazioan inguruan, eta dazkagu 3 gai ezberdin aukeratzeko, 3 arlo, dela bai gestio inguruko lanketa, elikagai industria eta gero azkenik vanguardia, dela gehiago sukaldaritza, teknikak, eta horren ingurukoa. Orduan, ni vanguardian nabil, eta vanguardian dazkagu arlo ezberdinak, chef handiak, bai gastronomia internazionalean eta bai euskaldunan, dazkagu tendentzia ezberdinak, bai edari tendentziak, mundu gozoko tendentziak, eta sukaldaritza tendentziak, boi eta ingurukoak. Sartu nintzen ideiakin ere jatetxe erekitzeko momentun batean, bino nik uste hemen behin sartuta dazkazu hainbeste arlo lantzeko, ilusio igual juten zaizula txikitzen eta beste atzuk erekitzen. Nik lehenengo kurtsuan ikusi nuen sala mundua asko gustatzen ziala, eta sukaldaritza orduan hortxe gabiltza ikusten nola lagundu dezaketen baita ere beste pertsonai ONG bitartez jaranian munduan, edo sala munduan erakutsi jendeain nola sartu batxeken talenoko lan kultura hori aldatu, hortxe gabiltza. Ja platera prest dakagula, azkeneko ikutxua emango jogu. Binagreta botako jogu, dela perrexila, etxeko perrexila, olioa eta limo izukua. Horko olioa erabili dut, azaloriai gusto pixkat emateko ja hasieratik. Nik klaseko nik etxunten ez bukatu, hemen Baskulinari Zenterren sukaldatzen jarraituko dut, hemen txeka guztuentzako gaurko platera eta eskerrik asko bisitagatik, beste bat arte. Katerin, egia esan, azaloria jateko beste era batea, romesku saltxak inoiz ez du faiatzen, egia esan gauza egarra da, eta asko gustatu zait, eta jarraitu horrela ikasten, goxatzen, eta sukaldari trebia egiten. Besarka da handi bat, eta nazu nienek gugan etorri, eta elkarrekin zeuzeko xinatuko deu. Gurean jarraitu bihar deu. Hemen txin bihar detena da, behitu indeuna da patata iragatzi, eta hor dakau ja martxan. Guain ingoetena da nik hemen, ura jarri martxan, egosteko brokoliak. Eta zuri emango izu sardezka bat, eta ingozuna da patata txikitzen jun, bale? Eta ere bai, hemen jarriko izut sartai txiki bat, eta 3 jarrakonea bota, bale? Eta hori ere gorritzen jartzen dugu bertan, bale? Perfecto. Eta gaur egun musikero guztiak iaia abestiate baino leheno ia bideoklipateatzen dezu, ez da? Leheno bai izan, ez dakit, lehen da bizi abesti, goltzan ibili, diskakatea. Bain pak bat da. Bain pak bat da. Eta gainea gehien bat, iten desun estiluan oso beharrezkoa, ez dakit beharrezkoa da, baina bai zuen bai joerak eta jaskerak eta historiko oso... Bai, errepresentatiboa da, bai. Hori da. Oso, bai. Egia esan, eske gaur egun ja bizigea eta onartu behar deu ja interneteko munduan. Eta egia da asko saltzeula, ez? Egia da esan dezun bezala, estetika oso markatua egon behar dula, baita pixkat provokatzaia izateko, ez?
Pixkat o puskat. Erakartzeko baita en plan jendia, ez? Baina egia da estetikoki nik ez detela pertsonaia, osa esan nahi, markatua da estetika, baina ni hola naiztelako, ez? Osa, hoi ez da pertsonaian parte. Banaiz provokatzailea gauza baten gatik, da jendia provokatzailea dalako honekin, esan nahi dut. Transmunduan, ez? Pixkat dao teoria, Rodingerren katuan teoria. Bakizu zein dan? Ez. Badao teoria bat, ez, Rodingerrena dala, zuk uste bazu katu bat kaja baten barrun, zure realitatea da, zure pertzepzioa, orduan katua aldu egon barrun, o aldu ez egon. Orduan, zesan nahi du horrek, jendiak zukin baita beti dudatzeula zer dakazun o zer ez dakazun, ez? Orduan hoi provokazioa da nerekiko. Orduan ni are provokatibagoa naiz. Bai, gora tortzea orduan, ez da? Hoi da. Bai, egia da, oza, estetika bat hoi dena markatua da hola, bideoklipak baita gaur egun, baina nik uste dela interneteko mundua dalako, ez? Oza, erakartasun hoi, fomentatzeko gehiago. Eta orduan, hori esatezun erakartzen, Eusko Printzes da oso hola o Minet ja da hola? Minet ja da hola. Ja hola, vale. Ja da hola. Bakarrik Eusko Printzes dala berdina pozkarredulakin. Baina zer da, Eusko Printzes da Minet exageratua o igual lasaituta? Da... Segun ze momentutan, baino... Estenatokin egia da dala Minet pixka arrotuta. Gora. Ez, hoi da. Baina, bueno, hoi ondo dago baita, pertsonan parte da. Hombre. Igual da modu bate bai arrotzeko zeo zein behar deula, ez da? Hombre. Bai. Nik egia esan hemen telebizan arrotu iten naiz pixa batzutan gora etortzen naiz. Hombre, hoi ondo da baita, Hombre. Pertsonan barren da. Gio etxea guten naiz da faltzeko umia tortilla frantzesa. Eta hemen ta arrotu, ta kiston gauza berezia egiten. Hoi kuriosidadean ezako baita, Zein? Zuk etxian sukaldatu itezu baita? Betu, guen irugarren semia eukiet eta askoz gehiago aizai tokatzen. Egia esan, bigarren... Semek hasita zeudenian, azkenengo tepora dioldan, Natal izan, ia kosinatzezune ia den atxian. Karo. Baina, irugarren atorri da, bila bete dazka, eta guen goizo joan behar naiz etxea, bazka jaiteko, gafat prestatu, eta prestatzen duten bindikan pixkatea ja, formalizatzen aztean nian, ziko naiz pixkatez karkeatzen pixka gehiago. Egia esan, Natali etxian dago beti, oro, lanez gainezka, eta ni etxetik kanpo, eta moldatze geha aldeun neurrian, Baina guain seme gaztenare, osarrena barkatu, 10 urte inditula, pila laguntzeu. Bai, guain harrikua garbitzeko, beria, jo, adibidez goizero eta arrautza prekitua beak iteizkigu. Aita zena ezu, kamamila o kafia gozaltzeko. Ai, ama, zona, aita, ni kamamila gaur. Kompetentzia bihurtukoa, azkenian. Bakizu ze uste duen ere semiak, sukaldaria izango diala eta gaina telebistan. Aito nala da, aita hola da, eta beha uste duen normala dala. Bai, un desastre. Jungo geha probatzea, beria baita. Bai, nasuen nian. Bueno, hau egozten, hori zanpatu ezu. Bai. Bixi zoazu, Hombre, Hernaniarra. Bai. Beitu, emango izutena da, makiltxo hau, eta gungo zea irugiarra kontrolatzen pixka, bale? Eta, hola, ondo gorrituta daunian, orduan botako dugu patatara, bale? Bale, perfecto. Patata horre ire bai gero bota berko diogu, gatza. Bakizu, patata gauza sosua dala, eta gatzi gabe, sosito ez gai biliko, ez da? Ez. Bale, eta irugiarra horrei, olio tantoa. Normalian batzutan koipe asko balimaka beak askatzen du, baina horrek aragi desentezekan. Vale. Bueno, eta zun nola deskribatuko zenuke Eusko Printzes? Ez dakit oso ondo ez, pixkatu egozentrika izango zan, ez? Hobeto en plan nola deskribatze jaten. Vale. Porque netako egia esan oso pertsona arrunta naiz. Esan nahi dut, zuk aldezu ikusi Instagrama, pertsona bideoklipa, eta ikustezu, oso goran, ez, pertsona. Baina egia da, esken nere normaltasuna dala. Egunerokotasuna da hori, zuria. Claro, ni gero nere txetik ni joan, nere Hello Kittyko pijamakin, txakurrakin, kalea, eta oso arrunta naiz egia esan. Egia da, gero dala pixkat, bideoklipa iteko momentua, o estilismoa, o pixkat zure fantasia, ez? En plan... nik euki ditut beti referentzik, Hollywoodekoak, Playboyekoak, orduan, karo. Bizikan daude, ez da? Faltak hazi dira. Eusko Printzes ari bilakatzen.
Saltak hasi dira guantxe. Ondo, orduan beti eukituzu erreferente ere kaineruak esango genuke, ezta? Claro, beti danik. Orduan baita gero, ja azkenian, transgenero izateagatik da, zuk zure pertsona sortzezunian azkenian, ez? Porque onda erreprimitua o lo que sea, azkenian zure referenteak, balio asko dakate. Eta nola izan da aldaketa guztia? Ez da nerreza izango, ez da? Bueno, esan behar dut, netzako bai. Ez du zertan errexe izan behar, Baina nire kasuan bastante errexe izan da, porque azkenien ez dakit erretxazoik nire familiana, Nik esate sozidadia, azkenian sozidadia hain zapustuta, hain nahaztuta dok, azkenian mateu, beste egiteuna, jende beti inberdugu kritikatu, o zeo zesan. Beti. Bere, zateana bere kantontzilotan sartu, ez da? Egia esan, ni pertsona trebea naiz. Orduan, karo, zoz esan badute, nahi ez diat esan, orduan, netzako errexe izan da, porque nahi zoz esate baiaztu nik erantzun goz, nahiz isiligatuko. Badau jendia isiligatzean, eta, bueno, polera mateute. Baina nire kasuan errexe izan da, ez deteuki arazoik. Bizitza arrun badakat, en plan, nire txia. Baina txikitatikan, guain zuren hortatzuna ja, baina txikitatikan badaude urte batzuk zaiagoak izaten dianak, ez da? Karo, bai, oi bai, prozesua eta geho netzako errexe izan da, baina egia da txikitan gutxio, baina nera benta, egia da zailtasunak badaudela, porque azkenian ez zehazu, eta orduan jaskera badakazu, itxura badakazu, eta ez zehazu, ez ikusten. Eta azkenian baita nola itxura badakazu, hola, errepresentatu behar dezu itxura horrekiko zeana, eta azkenian ez zea. Orduan alde hortatik bai, zailtasuna daka, baino, beinatea eta ja, aurrea. Eta noiz izan da, adibidez esan desunan, adibidez txikia umezean ian, bizimodua, gero nera beite zean horrazten dira, ez dakit, igual, eskolan, kalen, eskolarretan, nik ez diot errua botatzen inorri, ze azkenian denok enkajatu nahi deu, adin hortan, eta inorrez dago prest ez da... Nola ikustezu? Bota bai bertara, oso ondo. Inorrez dago prest ez da, hoi afrontatzeko, ez? Orduan, azkenien adin horrekin, 14 urtekin ta, inorrek ez daka errurik, ez? Zeozin badizu, porque hoi egia da baita nik itzein dadakatela, eta denok gea dena norbaiten, esan nahet, ni naiz kriston pertsona norbaitentzako, baina izango naiz, kriston ezin detena esan, beste batentzako. Orduan, karo, transizateagatik onazea, ez, en plan, dena zea. Claro. Beste bat bezala, bakarrikan, transiziala, baina hor gero aldaketa datorren ere bai, nera bezea, nazten da, nazten zea, ja zure aldaketa hori iten, eta aldaketa hortan bai, jendekin, egia esan nik sorpresa aukinun, sorpresa asko, porque beldur gehionekan, esan aurretik, esan ostean baino, esan zuk pelikulak eta dena, zinema gintza eta musika eta dena, transinguruan egia da oso negatiboa dela, ez? Zea, en plan, neska bat diruan truke inbar dituzuna zehoze, drogak, dena dago inguru hortan, bete leku txarretan kokatze zaituzte. Hoi da, eta orduan zure beldurra da ez zula hoi izan nahi. Eta behinatea eta ikustezunean hoi ez dela errealitate bat, eta kazetaritza aldezu ikasi, aldezu musika egin, aldezu dena egin, eta bizitza arrun badakazu, orduan ja izan zen, dena ondo. Ondo. Eta bizitza arrunt hori, kazetaritza egin duen, kazetaritza ikastea jun Madridea, eta bueltan etorri, eta estar bat bezala etorri. Ze gertatu zan, Olaxe, zitikin eta musikakin bueltatu nintzen. Kazetari bezala ez dezu lanikin, Bai, Eusko Printzes pertsonaiai esker, aurreko urteneo nintzen gaztean, nire saioanekan, eta oso ondo hortxeo nintzen urte betez, temporada bat. Gaztean bertan? Musika jarri goizeko behatzitan denboa. Vale. Bai. Seguro askotan ditutu zaitugula obradore, gaztea, ibiltzea hor gueltaka, eta ez genekin, hor zehola, mine eta altetik lanian, ez? Eta espero zenun, Madrida, kasetaritza ikastea, eta honea torri estar bat bezala eta holako arrakastak ingania. Ez, esan ez, zenun ez errespero. Orduan, tiroia aprobetsatu genuen, eta lehenengo diskatea genuen nola azkar, nola bait, kontzertuk eta showak luzatzeko, ez? Ez dukitzeko 15 minutukoak bezala.
Ta ondo hartu nun. Baina egia da nik ez dutela hartzen, pues igual trenian nijoa, hernaniaka o lo que sea, eta norbaitek ez dut esatea Eusko Printzesena, ez? Pues igual admirazioa o zeoze. Eta egia da nik hartzetela oso raro bezala, porque ez dut espero inoiz. Ja, eta? Ondo, baina ondo. Bueno, oitutzen guberko zehaz, hau geota gehiago dihoa, Bueno, launak, hementxe, tempura indeu. Gerengo deuna daia brokolia egosita honian, iragatzi, pixka zukatu urak entzeko, bertatik pasa eta pregitu. Hemen ningo deuna da baitare hartu irina bota, masatxua pixkat loitzeko, eta gero bolatxuak pregitu. Hoi labian dazkaun barazik itxura erratzen ari dira, gero birrinduta iragatzen goitugu, eta bitartean jungo gara leku oso beresi batea. Jungo gara labara, oso leku beresia, eta ikusiko zue, ze ondo pasatuko dugu. Guantxe gaude bueltan. Eguerdion, Joseba, eguerdion denoi, gaur Iruñeko Gazteluko plazan gaude, ikertu bila naiz, eta laba proiektua ezagutuko dugu. Laba proiektua pandemia betean hasi zen, garai horretan espazio hau genuen, baina ez genekien oso ongi zer eginen genuen espazio hontan, eta bilera batzuk egin genituen, zenbait jende elkartu zen, eta argi zegoena zen euskaratik eta euskaraz pentsatutako proiektu bat izan entzela, eta poliki-poliki joan ginen gure proiektu hau garatzen, 2022ko urtarrilaren 7an ireki zituen ateak espazio honek, baina proiektua pixka aldenago hasi zen martxan, 2021ko urrian seismoa egin genuen, seismoaren bidez, Iruñeko karrikak hartu genituen, kultura plazara atera genuen, musika, bertsolaritza, antzerkia, dantza, Gorka Urbizu hemen izan genuen, eta hori izan zen pixka gure aurkezpena. Laba sare bat da, Euskaldunon sare bat, eta asmoa alde batetik erakusleio bat da laba, hemen mota askotako kulturekitaldiak egiten dira, aurkezpenak egiten dira, nahi duenak aukera du hemen bere proiektua aurkezteko, hemen bere proiektua sortzeko ere bai. Momentu honetan trivialaba antolatzen dugu, trivial joko bat da, baina Iruñean euskaraz horietara jokatzeko aukerarik etzegoenez, hemen sortu dugu horretarako aukera. Labea, bakarrizketa probalekua ere badugu, eta hilabetero onera etortzen dira humoregileak haien txisteak probatzera, haien daurrean, eta beste zikloetako bat, oraindik hasi ez dena, baina hemendik gutxira hasiko dena, ongi etorri Iruñera, eta horretan nerabe eta gazte migranteak eta hemengo euskaldunak elkartzen gara, elkarren gandik ikasteko, eta baita ere euskal kultura eta euskara haien gana hurbiltzeko. Bilatzen dugu euskara izatea zerbait normala, ez? Ez dezagun pentsatu euskaraz egin behar dut, edo, euskaraz jasotzen duzu dena, eta irla txikitxo bat da Iruña erdaldunean. Gazteluko plazan gaude, Iruñeko zentroan, baina ez genuen mugatu nahi gure jarduera zentrora. Zentroan kraterra daukagu, baina gure asmoa da laba bezala, euskara eta euskal kultura Iruña guztian barreiatzea. Eta gero, horretaz aparte, kafetegi bat ere bada, eta beraz, nahi duenak, kafetegia irekita dagoen orduetan, etor daiteke, hemen kafetxe bat hartzera, lasai egotera, ikusten duzuenez, batzuk euskara ikastera edo euskara praktikatzera ere etortzen dira, baina bestela ere, ratu on bat pasatzera. Eta daukagun eskaintzaren barnean, aukera vegano zabala dago, eta kafe horren bueltan edo, nahi duenak, hor baditu zenbait liburu, hartu ditzake, irakurri, eta hemen gustora egon. Labaren oinarrietako bat bazkideak dira, hasieratik. Horiek alde batetik sostengu ekonomikoa ematen digutelako, eta bestetik proiektuan parte hartzen dute haietako askok. Momentu honetan 180 bazkideren bueltan ditugu, eta nahi duena izan daiteke labazkide, eta horretarako webgunean badago aukera izena emateko, edo onera etorrita hemen ere egin daiteke.
Tira, mila esker bizitaren gatik, eta ni hemen geratuko naiz, kafetxo bat hartzen eta liburua irakurtzen. Bakizue Laba, Gazteluko plazan, nahi duzuelarik etorri zaitezkete. Hau, Paiker, eta lekuak asuna, gora Laba, ama, Zeleku eharra, ondo duteko, goxatzeko, goxo eharrak, pintxitoen bat, goxatu araze, eta eskerrik asko erakusteratik zuen proiektu ehar hori. Eta gurian jarraitu berdeu. Indeuna da, bitu hemen, hartoirin pixka bota deu, pixka zanpatzeko, eta ingo deuna patata hauekin kiribildu, prejitu, eta listo. Hemen, iragatzi deu brokolila, tempurati pasa, prejitu, eta listo. Eta hemen, barazki guztik, atea ditugula betikan, kontuz hau epela dago, bale? Bai. Ingozuna da, dana bertara bota, Bai. emango izut goiara bat. Bueno, honekin. Bai, horrekin lagundu, bai, hori da. Bai. Horrekin dena bertan bota, zertikan birrintzeko basotxo batean etitzegun sartzen, ordu. Ja. Lapikotxo hontan sartu, dena ondo birrindu, azalda eta guzti, zertikan gero ingo deu iragatzi. Vale. Azaldak eta hor geldituko da. Gio, dastatuko deu, gatzan puntxua jarri, eta saltxa listo, bale? Ondo, pinta eharra. Pinta eharra hartzen nahi dago. Oen gatze zaiguna da, prehitu, birrindu, eta goxatu. Bueno, eta hau esan da, mingaina ibai jarraitu behar dugu ematen, Bueno, Minet, eta urte hau, nola dator? Nola daude boluak, kontzertuak, nondik nua ebiliko zea? Ba, oso potente dator, Ze, bueno, haindik ezin den nola, ez da totosakiatea kaleratu haindik. Bai. Egia da turra ingo deula, baina, bueno, oza, fetxak konfirmatzeko daude, baina oain atera berri dut kolaborazio bat metrikakin, dala, Urbanon Down neska bat oso pegatua. Vale. Ta, bueno, Nundarra da bea. Bea da Castellonekoa, uste? Vale. Txonismoa baita, Txonismoa, Valenciana, hombre, rutera. Hombre, bestela zeite du zurekin, Ta, bueno, oaintxata dugu 23an kanta, Bai. ta, bueno, horrekin, ta beste gauz batzukin, atea bardianak, junbar naiz bekea martxoan txilmafiako, bukaera, turran bukaera emateai, beken dakaula, ta urrengo egunean fabrikan joa, metrikakin. Jope. Bestea baitare, eta gero ja, bueno, pues nere turra. Ona. Zure turra, izango Euskal Herri mailan? Estatu mailan ibiliko zea bai? Peninsulan baita. Peninsulan bai. Bai. Eta Madriden, o egoaldean jokungo zea, o nundikan ibiliko zea? Madriden, Bartzelonan, supongo, hiri askotan egia esan. Aldan guztietan alegia, ez da? Bai, konfirmatua dago, primavera saunden egongo naizela, Jope. aurten, Bartzelonan, ekainan. Hor zaila izangoan da, lan aitea eta ez liau, no? Bueno, egia esan gero ni txonizateko enaizela asko liatzen, Ez, Lanea jute naiz, Bai, lana da honian lanea, ez da? Hoi da, gero ja behin bukatua, ikusiko deu. Boni, esate, baina behin bukatuta, esate, konzertua bukatzezu, mundu guztia juergan dago, eta zuze jutezea, etxea! Bueno, ez guztita, baina... Igual urrengo egunean bali bakazu beste zerbait, mantendu Claro, bestea, bai. baina ez bakazu, me katxiz la mar. Bestela, bueno, disfrutatzea ditut beste kontzertu batzuk, eta lagunekin... Egia da baita nola... ikuste gala askotan lagunak, baina... Ez nahi aina. Karo, orduan, pues igual, aurkitze banaiz, irenenez, o kilikiki, no, pues bertan gaude, Eta guten deitxatxara, bazaizkizu, bertara, bisitara, Claro. eta behaien parranda malin badaude, orduan ja bai. Hombre, orduan hor bai. Ja bai, jatu zela, no? Hor bai. Denboan esatean bezala, hor jartzea rulai. Nola esatea? Rulai. Zer da hori de rulai? Rulai, en nota, hoi esan nahi du zaudela... Arribiti. Arribiti. Don't te preocupari. Bueno, eta, geho, kasetari lanak alde bat utzita dazkazu, o jarraitu behar zure bai kasetari lanak iten? Bueno, momentuz bai, ni kazetari bezala bai. Egia da nahola, justo ikasi detena, baino beste aldean, justo. Zergatik, Kazetari bezala, egongo nintzalako... esanet, adibidez, aurkezten zure postuan adibidez, baina, claro, kenduko nizun postua, baina... Zuk ikasi dezu, atzean eoteko, eta gustatzen zaizu... Claro, eta tokatu zait, aurrian eotea, kamaran aurrian eotea. Eta guztio hartu diozu, guain kostako zaizu atzen jartzia, edo... Bueno, desberdina da, oitzen nahi naiz esan dizuten bezala, porque azkenian gero gehatze baiate kaletik da, como que ez dut espero inoiz. En plan, ez dut, normalian, batzutan ni joan ere bikoteakin, eta hoi da bai pixka de espiritu txoni, ez? Orduan, norbait da behidatzen, eta esatezu, zei da behidatzen, eta orduan behak esateu, pues Eusko Princesan gatik igual, eta ni, bueno, karo.
Eta hor duñala zaitut ezea. Eta normalian, Eusko Printzesen gatik izatea. Adibidez, Eusko Printzes bezala, sare sozialetan eta jarraitzaile asko dazkazu, zenbat jende jarraitzei zuen? Bai, bueno, Instagram eta igual 6.000, baina banaiz oso, nola zatea, engagement dakana. Engagement dala, zure kopuruaekiko, jarraitzaileak dira oso fidelak. Ja, vale. Eta, adibidez, jarraitzaile... Hau laxio, gehiago nahizu. Oso ondo da. Baina hori bestea botatzen, eta hau ondo egoten dana da, betu, hau jakenduko deu, txak, hemen jarriko deu, hau hemen ondon jartzezu, nahiko lodisa marra da, baina ez da okuido ikan. Ingo zuna da, bertan bota, eta hau oso aproposa izatea, zeatikan, honen atzekaldiakin, zanpat iten dezuela hueltaka, bale? Bale, perfecto. Eta jungo dateatzen, oso lori doain bada, urpixka botako diogu. Bale. Ondo, bueno, eta denboa libretan, da ze gustatzen zaizu ditia, ez dakit. O lehen esan dezu txakurrakin da pasien ibiltze zehala. Bai, asko egia esan, Bai, Eta mendik taula gustatzen zaizkit baita, Eta zer dakazu txakurra, Handia, oso handia da, Handia, bai, Bai. Ze arraza? Nasketa da. Da labradorea eta podenko kanario. Ah, vale. Bai. Labradoria da kaugu bai basarrin. Bai. Ze jatorra dian. Txintxuak dira, Txintxu, baina jatunak. Esatu kontu zibili behar da la labradorekin. Zukini ongoa, encantau. Encantau. Baina ni ez triste jartzea, ni baserrea goten izan triste. Nola nik oli askoan iskina gana jate dituten da, Joseba etorri da gaur. Janari gutxi etorri horriko zai. Badia. Bai. Esaten hauek kontu zibili behar da. Labradorekin, astutzen bazaizu, txakurran pentsua, edo balde bajanari gana... Bai, dena jango. Dana jate, lertu arte, orduan kontu zibili behar da, bai. Ondo, bueno, eta mendira jutia, txakurrakin, zakit, sinefilua, o beste pelikula ikustea, o ze egia esan, nire aldetik, enintzan izango, baina nire nahiai asko gustatzen zaio, zinema gintza. Bai. Eta orduan asko irakastea egia esan, beti ikusi nahi detenien zehose behar galdetzeiot, eta batzutan egia da oso zinefiloa dela, orduan batzutan igual, 1930 urteko pelikula bat, ez daitela sartzen oso ondo, baina, bueno, saiatu ite naiz, baina gustatzen zait, bai. Ondo. Eta, geho, bidaiatzia, eta holako historik? Baita ere, egia da guain, duele hilabete batzuk, nola diskoakin eta egon gehan, denbora gutxi eukidetela, mendia juteko, zinema gintzakin egia esan oso ondo. Ze deskonektatzeko eta oso ondo etortzea baita, eta inspiratzeko eta... Eta geho, adibidez, janari aldetikan, ze gustatzen zaizu, jatia gehiena? Nina... Arraizalia zea, arraizalia, barazki zalia, taneti pixka... Arraizale asko ez, baina generalian dana gustatzen zait, nahi jatea gustatzen zait, generalian. Hernani arraizan da, zagarrotiko menua gustatzeko zaizu, ez da? Bai, oza, dexente, Bai, ni gustatzen zait jatea egia esan, eta nire gurasoei baita sukaldatzea gustatzen zaie. Eta zuri tokatzen zaizu nian zehose berezia prestatzia, lagunak datoz etxea, zein da zure errezeta erregina, ze prestatzen dezu? Bida, nik prestatzen askotan pasta bat, dala kokokin, koko esneakin, kurkuma, kurri, barazki, eta moldatu iten naiz oso ondo egia esan, Ze ona, hola, ikutu berezi jamaten diozu, ez da? Bai. Ona. Ondo, gustatzen zait. Nola, zuaz, hori behitu, Guain, hau bera botatzeko, sartzen zuetpen, eta frikzioa ematen diozu, frikzioak. Frikzioakin ateatzen jutea, bale? Bale, perfecto. Eman eurra hor, hauek listo askat, ingo deuna da gauzatxo bat. Hoi pasako dugu ondo, hauek pregitzen geldituko gea, eta guantxi gatoz platera ratzea. Arra saltzain dugu, romesku bat bezala mateu, Hombre. Ez daka furtu lehorrikan, baina, behitu ze barazki saltza eharrein deun. Vale, horrela xe, erdin jarriko deu, bildurri gabe. Adibes hemen piperra utza esan duna botako jola hemen gainetikan. Gure brokolitxuei, dana guaztia hola jarriko ditugu hemen. Papela heldu ez? Hortxe. Ezin hobe, horrela xe, albotikan jarriko ditugu. Eta beste aldian patatatxuak. Patata berezi egin dugu horre, kusaltzen nolako ikan, segula. Pinta edarra, Pinta edarra. Patatatxoak hor botako ditugu. Bueno, utzi, bota. Aita beti zateit, gauzak utzi berdia jaganariak, ez dia botatzen. Bueno, hortxe dakau, behitu guen, saltxako mate gutxi gedatu dala. Inga, beste pixka garriko jo borra, bildurri gabe. Eta hau, bukatzeko, ingo deuna da, hemen, perexila jarri. Eta perexil batekin, listo dakau. Bueno,
Azteko tamen, mil esker etortzeatikan. Zuri. Jarraitu goxatzen. Hombre, ba. Goxatu arazten. Eta gorputza dantzan jartzen. Agur lagunak. Agur, agur.